Itsasoak eskaintzen duen paisaia berezia da, sendoa eta aldi berean misteriotsua. Bizitzaren eta heriotzaren arteko muga, eta ametsak eta beldurrak batzen dituen azala. Bere soinu bandaren jabea. Lider Hernando idazle eta musikariak hitza jarri dio bereari adiskidetasunaz eta harremanen konplexutasunaz mintzatzeko. Lidezen buruzko esperientzia izan da? Lehenengo liburu hau, idaztekue? Intentzioa luzea, uste nuna baina luzeagoa, baina polita. Musikari buruzkoa, musikari batek musikari buruz egin behar zuen, ez da, honelako gogoeta? Ez dakit, azkenean nik dakidan zerbaiti buruz idatzi nahi nuen lehenbiziko novela, edo uste nuen hori izango zela errexena hasteko, eta musikari buruz zeo badakit orduan. Bai. Lide musikaria, esan dugu lehenengo liburuarekin zatoz, idazle lanetan ja murgilduta eta publikatuta. Zeo zer, idazten zenuelako aurretik bai? Bai, txikitatik idatzi izan net, txikitan ere lehiaketan ematen, aurkeztuta, eta beti uki diotez guztua idazteari eta gustora idatzi izan dut. Baina egin nuen ikasketatxo urte bat egin nuen Bartzelonan idaztu, literaturaren inguruan, eta hor beldurtu indindun, ikusi nun beste batzuen nivela, eta esan nahi hau ez da niretzat, eta horren honintzen hainbat urte ez zer egin gabe, orain arte. Eta orain animatuta, esan dugu, izotzurarekin, lehenengo nobelarekin zatoz, novela, gainera, lehenengo liburua, hitz egingo dugu horri buruz, bestak beste aldaketak musikaria zara, aspalditik ezagutzen zaitugu Lide. Azken aldian lankide bai, izan zaitugu Euskal Telebistan aurkezle lanak eta egiten eta ibili zara, bestelako gauza batzuk, baina bakarkako proiektua bai, musikari dagokionez, aldaketak, proiektu berriak esku artien. Bai, azken 2 urte hauek izan dira oso, intentsoak ez, nik adjetibo hori erabiltzen eta azken aldian asko. Gauza asko, aldaketa asko eta erronka berri eta polita asko. Zerekin ikusiko zaitugu, musikari dagokionez urrengo hilabeteetan? Hemendik aurrera Bele proiektuan gehien bat, Lierren deskantsu bat hartu deulako, eta orain Bele proiektuari egin diogu lekua, orain hasia kontzertu batzuk jotzen eta jarraituko dugu. Talde bat izatetik, apurtxuet bakarlarira, hitz egingo dugu gogo eta horri buruz, liburuko protagonistei esker, besteak beste, eta nor batuko zaigu, elkarrizketara Lide eskaralako bakarrik egongo, ondo lagunduta egongo gara. Bai, sanazo zaila, etorriko da. Zerbaitik aukeratu duzu, bera? Liburuaren gaiaren gatin ikusten un logikoa zela norbait gonbidatzekotan, beste emakume musikari bat gonbidatzea, eta bera bururatu zitzaidan, bere musikaren oso fana izateaz gain, harreman bat eduki deulako liburuari dagokionez, berak ere irakurri duela eta zehose konpartitu dugu, eta orduan esan dugu, karreko dugu. Azken momenturako utzi du beldurrik handiena zion kaxa. Bixer, armi armazuriak eta mara du idatzia albo batean, bik boligrafoz eta letra traketxez, trazuek izkinetatik ies egin nahi balute bezala. Lide esan dugu musikari buruzko liburu bat izango da, baina ez hori bakarrik laguntasun bati buruzko liburua izango da, momentu baten aurrez aurrekoa izango dana, bi emakume, eta umetatik, gaztarora arte, emakume izatera arte ezagutuko ditugu. Bai, eta niretzako ere izan zen, pixkatzuk esan dezu moduan ez, hasi nintzen idazten musikari buruzko liburu bat, eta idazten bukatzen ari nintzen bitartean kontrolatu nintzen agian gai garrantzitsuena edo adiskidetasun zela. Ez zela musika da pixkat fondoko teloia eta gauza edo estena guztiak zipristintzen dituen gaia, baina ez da erroko gaia. Adiskidetasuna. Liburu amaituta, geratzen zaigulako irakurloi, maite dira bi emakume hauek, eta esango dugu, bai, maite dira bi emakume hauek, eta aurre egin ahal izan diote, ez da? Azkenien bizi behar izan duten guztiari. Bai, hori da, azkenean, bizitzak eta inertziak eta ez inertziak, ez? Erabaki aktibo batzuek eraman dituzte, banantzera eta elkartzera beste puntu batzuetan, eta bukaeran, bai, utzi nahi izan dut pixkatola irekian, baina ez dut uste horrek, edo, behintzat,
ez dut bidali izan nahi mezu bat adiskietasun harreman hau amaitu dela, ez? Besterik gabe, momentu horretan ez dago bere unerik intensoenean, baina, bueno, zer batek daki, etorkizunean zer etorriko denez. Bueno, momentuz, izotzura. Izoztuta. Bai. Dauden bi plaka. Hori da, bai, pixkate titulua hortik zijoan edo. Kostatu zitzaidan titulua jartzea, Osea, izan zen, jarri nuen azken gauza, osea, azken hitza, askotan izaten da, ez? Bai. Nire kasuan izan zen iaia, osea, edizio honetan ari ginen, eta oraindik lide ez dakagu titulorik da nila, eske ez dakit. Eta bai, argi nuen ez nuela terminologia musikala erabili nahi, osea, nahi beste zerbait. Eta bai, beraien adiskietasun harremana metaforizatuko zuen zerbait. Eta izotza bai da termino bat badoana, ez, liburuan hainbatetan aipatzen dena. Eta azkenean, izotzura bururatu zitzaidan, ez dakit, pixkate, egoera efimero hori iradokitzeko ez dena izotza ezura hortxe dago trantsizio momentu batean. Eta urtzen joango dana gitxika. Bueno, esango dugu, eta lehen aipatu didazu, bueno, umetatik eta idazten eta zaletasuna badaukazula, ono zure kantuak beste euki idazten dituzu, eta horrek badauka beste teknika bat, baina, bueno, bada, idazte eta sortze ariketa bat, gero master bat egin dugu idazketari buruz, eta horrezan, hau larregi da niretzat, baina, bueno, iristen da momentu bat, eta nik uste dut guztioi klak egiten diguna, eta pandemia egoeran geratzen zarete kontzertu barik, aurrezta aurreko barik, etxien, eta hor badau behar bat esateko, eta orain zer gertatzen da, ezta? Eta purtsu bet, azten da liburua forma hartzen. Bai, hori da. Pandemian, mundua gelditzeak niri egin zidan, gordetan eukan kaka guzti horren kaja irekitzea, ez? Eta nire kasuan oso garai iluna izan zen, hori azkenean gurpilak aurrera egin ala, ez tea konturatzen dituzun ezin egon eta frustrazioetaz, eta erbende mundua gelditzen denean, dakazu denbora asko pentsatzeko. Eta pentsamendu horietatik, ez dakit, eukin nuen oso garai ilun bat, eta musikalki industriarekiko neukan egoeraz, nik, industriako bestekidekiko nik neukan harremanaz. Ez dakit, gauza asko zeuden, garatu gabeak nituenak edo sendatu gabeak bezala. Eta hortik abiatu zen pixkat historia. Hortik liburura nire bidean handia dago, Bai, hor bururatu zitzaidan, bueno, euskal musika industriak ditu gauza asko gustatzen zaizkienak, eta beste gauza asko ez daizkitenak bat ere gustatzen. Orduan, nahi dut honi buruz hitz egin, ze nik euskal musikaren inguruko liburu asko irakurri ditut, baino ez garaikideak. Eta esan behintzat nik dakidan honetatik eta nire ikuspuntutik, nahi dut idatzi fikziozko historio bat. Novela bat. Novela oso bat. Kapitulu ezberdinak izango ditu, bi pertsonaia nagusi izango ditu, eta bi pertsonaia horiek be, apurtxo bet fikzioa dan arren, eta ariketa, sekulakoa da, azkenien bi pertsonaia egiten, eta eurek inguratzen dituzten guztiek, pertsonaia asko daudelako liburuan be bai, baina apurtxo bet barrotik datorren ez da, lide, garana, aitortzen duguna garana, aitortzen duguna eskarana, baina barruan dauden, guztiok ditugun kontraesan horiek ez da? Bai. Niretzako izan da, eta ez nago ni pertsonaietan, banago zatika, baino ez naiz, pertsonaietako inor ez naiz ni, baina bai egin behar izan dudala nik nire oso biluzte psikologiko fuerte bat, jakiteko nik musikarekin zeharreman daukaten, ze kontraesan, eta horiek ulertutakoan, ulertu ahal izan ditut nik gehiago pertsonaiak, eta pixkat bizitzen jarri ez, historia horren barruan. Batzuk nik egingo nituzkeen gauza batzuk eginez, eta beste batzuk nik egingo ez nituzkeen gauza batzuk eginez. Baina lehenbizi ulertu behar izan dut nik nire posizioa. Bueno, gaurko gomendatzeko ekarri deten liburua da maleta bat igogailuan. Hain zuzen, Arian sailean, irakurketa mailakatuen atalean, abat mailan kokatuta dagoen liburua. Andoni Tolosa idazleak idatzi du, eta eguneroko bat da, bertan protagonistak Hektorrek euskaltegiko lehenengo ikasturteko bizipenak kontatzen dizkigu oso umoretsu, heldutasunez eta gora beratsu. Uste dut azpimarratu behar dela batez ere heldutasunez
kontatzen duela, ze ibilbide goraberatsu horretan, badaude gai gogorrak, genero indarkeria bezalako gai gogorrak, helduen euskalduntzean hain zaila izan da literatura heldutasunez irakurtzeko aukera eskura izatea, horregatik gomendatu nahi izan dute batez ere. Eta gero baita ere, Hektorren ibilbide horretan uste dut gauza politiak daudela denontzat, euskalduntzen ari ez garen nontzat ere bai, nik irakurri dut ikaskideekin batera eta asko gozatu dut, eta politena da kontzienteki Hektorrek poliki nola erabakitzen duen euskaldun izan nahi duela. Talde baten ibiliko da bat, bestie bakarlari ibiliko da gehiago be bai, bat, arrakastatxuagoa, arrakasta ulertzen dugun moduan, arrakasta eta porrota zer da, ezta? Horri buruzko gogoeta ere badago, liburuan. Bai, zen, eretzako ere beti izan da olako kimera bat, osea, burua uste asko eman dizkidana, Betxo Olierren abesti bat daukate arrastaka daitzen dena, pixat, arrakastaren inguruan, eta bai, burua uste asko eragin dizkit. Norberak sentitzen duena eta pentsatzen duena eta koherentia dana bere buruarekin egitea be, arrakasta izan leikelako, baina ez da horrela ulertzen bez. Claro, baina nik askotan ikusten dituen elkarrizketak eta hori pertsonaia famatu bat X. Arrakastatxu sentitzen naiz, lasai bizi naiz, a ber, mesedez, hori ez da, tio, ez da egia. Gero gian bada egia, baina nik oraindik ez sentitu hori, beti izan da frustrazio konstante bat, orduan amorra handia ematen zidan norbaitek hori esaten zuenean. Baina nolabait, agian bada arrakasta lasai bizitzea. Ez da buruarekin ondo egotea. Hori da. Bueno, pentsatzen duzuna egitea. Testu inguru zehatz bat izango da, datarik ez dugu aipatuko eta herririk zehazki bez, baina imagina dezakegu, herri bat herrikideak dira, testu inguru zehatz bat gaztetxien eta inguruen, batek herritik kanpora egingo du bere bizitza, Bilbora du eta Londresera joateko planak eta ditu, besti herrian geratuko da, herria zaintzen, asko geratzen diren moduan, barriro be aitzakia behar zen bi emakume hau ekainaldenduta daudenak topatzeko, atzera egiteko, nondik ezagutzen diren kontatzeko, eta hori izango da be bai, biek ezagutzen duten pertsonaia baten heriotza be bai. Bai, Xantirena. Xanti bada beste pertsonaia klabe bat nire ustez historioan. Gogoeta asko, berari esker, Bai, nik uste, nik behitzat Xanti asko ezagutzen ditut. Oso perfil nahiko zehatza dauka, eta de hecho esango nuke pertsonaia guztietan lehenbizi definituta gelitu zitzaidan hola argi nik ezagutzeko, ez? Nik ezagutzen den pertsonaia hau Xanti izan zen. Beste biak lan askoz gehiago eman ziaten beste biek definitzen, edo pixkat nolakoa da saioa, nolakoa da Mara. Baina Xanti oso argi neukan hasieratik nolakoa zen, eta Euskal Herrian horrelako asko daudela esango nuke. Eta bai, nik uste joko handia ematen duela historian. Gaztetxearen inguruan ibiliko da bera, saioa betidanik berarekin, Mara linduago, zelako txirikordak egingo ditugun. Gustatu zaitau, umetatik ezagutuko ditugu, eta bai bat eta bai besti egiturari dagokionez. Kapitulu laburrak, batean bate izango da protagonista, bestien bestie, eta hortxe joango gara, orainalditik, lehen aldira, etorri, joan, azkanien hori bada ariketa be bai idazterako momentuen. Bai. Zelan planteatu zen nuen idazketa prozesu hori? Esan bezala, nire ideia sortu zitzaidanean honi buruzko liburu idazteko eta bi protagonista izango zituela erabaki nuenetik, pixkat bi ikuspuntu nahi nituelako kontra jarri edo elkarren onduan edo aurrez aurre jarri, esan nuen, orduan, nik uste biei eman barri edala hotxa, ez? Ez bakarrari, bestela emango du beti baten alde egiten dudala, eta ez nuen nahi, hori. Naiz eta gero, beti dagoen jende esaten duen ez, baina zuk gehiago ulertzen duzu hau, bestea baino. Saiatu nahi behintzat, alik eta neutralen izaten. Eta horren esan nuen, horren ingo, kapituluz kapitulu aldatzen, baina, zaila egin zait, Gero esan nuen, zergatik lehenbiziko novela bat idazteko, zergatik egin duzu aukerak eta autu hau, ez? Eta atzera eta aurrera egiteko autu hori esaten gabiltzena, eta kontakizunen ezberdinetan egiteko, hirugarren pertsonan egongo da, kontatzen gabiltz, baina euren arteko elkarrizketak, pertsonaiak elkarrizketan ariko dira, oso ontoratuta daudenak be bai, ez da hain erreza idazterako momentuen, master hori lagungarri seguru,
Bueno, egia esan apuntetara jo behar izan nuen, hau nola itezan. Bueno, gehiago, nik uste idazten edo norberak bere kabuz garatzen duela, ez? Askotan, nire ikasketa horietan gauza batzuk ikasi nituen, baina gauza asko zentzuzkoak ziren, ez? Pertsonaiak lehenbizi, saiatu lehenbizi eraikitzen pertsonaiak historio batean bizitzen jarri aurretik, ez? Edo behin idatzita gero, repasatu bakoitzaren kronologia guztia, edo pertsonaia bakoitzaren kapituluak bakarrik irakurri, koherentzia dakan ikusteko, edo korapilloa ondo planteatuta dago, nik uste direla gauza zentzuzkoak. Baina, bueno, zehose lagundu dit. Ez dakit, igual poesiazkoak, oroar, ez dakit, Lizardi, Gandiaga, Artze, badute zerbait, lasaigarria. Gidoigile batek ez dakit, nik uste danak ere irakurri dezakegula, baina, gidoigintzan ere jarduten ezen aldetikan, oso gomendagarria irutu zait, Herbele Tellerren konkursaria irabazi du La Anomalia liburua, planteamendua berez, ez dakit, oso badirudi oso topikoa edo anekdotiko batekin hasten da, olako hegazkin bidaio bat eta badago olako, ez dakit, zulo bat denbora espazioan eta bi hegazkin denbora ezberdinean lurrartzen dute pertsona berdinekin eta pertsona batetik bi pertsona eta bi bizitza daude, ez? Eta nola egoera sinple hortatik nola lotzen dituen historio ezberdinak, nola doazen danak mosaikori historio bakar bat osatzen eta nola borobiltzen duen bukaeran, iruditu zait, ez dakit, ariketa oso bikaina eta gaina askotan ez bezala, joskura horien nolabait esateko gidoilariarenak edo idazlearenak nabaritzen ez denak eta oso modu naturalean kontatzen duna eta liburu oso gomendagarria. Arkaizkanoren kea belainopean bezala. Esango nuke hori dela erosi nuen lehendabiziko poema liburua. Durangoko azokan erosi nuen eta berari eskatu nion zuzenean. Eskusoinu lurperatu bat topatu dute patioan. Ezpain tolesdurak hautseztatuak zeuzkan, eta txikirik zituen jabearen eskuak. Eskerrak Lide, musikari, nire bizitzako gasolina dalako eta mila esker euskal emakume musikari guztiei, oraingoak, lehengoak eta etortzeko daudenak. Salbuespenik gabe, bestak beste erakusle bat, daukagomean zara zozaia zugu zara? Ongi, ondo. Eta liburu irakurle zutxua be bai? Bai, oso. Ze mozko irakurketa izan da, izotzurarena? Oso azkarra, eta hori da oso seinale ona, nire kasuan. Ze liburu batek hasten zarenean ez, badakizu ze ritmo izango duen, eta kasu honetan engantzatu ninduen asko, hasieratik. Gainera amaren oparia izan zen, osake amak ondo ezagutzen hau, eta bazekien gustatuko zitzaidala, eta lo izan da. Bai. Emakume buruz ari gara, eta nik esango nuke oinarrizko dela novelan bi protagonistak emakumeak izatie, musikariak izatie, ezberdina izango delako, ezberdina delako, emakume bat musikaren munduan, hain maskulinizatua izan den mundu bat orain arte, abeslariak zarete zuek gainera, zeuen kantak defendatzen, baina zeuen itxurarekin ari zarete bai, jende guztia dabil horri buruz gogoetak egiten. Sare sozialak eta aipatuko dira noski gaur egungo novela bat alako, horri guztia gogoetarako ezberdina da, emakume gizon, eta ezberdina izango da zeuen arteko sareak sortzea, biziraupen horretarako. Bai, eta tamaletzengo nuke oso berandu konturatu gerala sare hori beharrezkoa dela, ez? Baina zorionez gaur egun ja, esango nuke pandemiaz geroztik musikaren industria sartu den emakume orok edo gehienek behintzat nahi bali badute aurkitu dezaketela sare hori nahiko eskuragarri. Ezberdina da, Sara, autuak emakume izan da, gizon izan da, ez dakit bi bidar pentsatu behar ditugun gure bizitza normalien, baina zuen profesioan be oso ezberdina da. Nik uste dut emakumeak badugula barruan exigentzia maila bat edo presio bat konstantea dena, eta uste dut hori gizonok ez dutela de baseia. Eta orduan musikaren munduan imaginatu presio hori
ez da bakarrik nola jotzen duzun zure instrumentua, baizik eta esan dezuna, ez? Fisikoki nola agertzen zaren, gorputza jartze hori uste dut zailagoa dela emakume bezala, eta nire kasuan behintzat horrela bizi dut. Askotan ez naiz oso konstiente, baina gero bai hasten zarenean pixka pentsatzen eta analizatzen zer sentsazio dituzun, eta gero ondoko mutiak ikusten dituzu eta beste modu batean egoten dira askotan. Eta gero saioa eta Mara ditugu, edo zure familia osatu, zure herrian geratu, zure taldearekin jarraitu, ustez koherente izaten zarenari, edo ausartu, berdin zait zer esaten didaten, apurtxoet fribologoa izan, ondo pasatu, danok daukagu alde bat eta bestie. Bai, nik uste dut dana gerala, ez? Dana gera, dana, esango nuke. Orduan, gauza ze alde askotan nahi dugun potentziatu, eta zerk ematen izun zuri benetazko lasaitasuna, zoriontasuna esan behar nuen, lasaitasuna igual nahiago dut. Eta orainaren ez askotan pentsatzen ez, benetan zer nahi duzu. Osea, galdera hori askotan egiten dion nire buruari, ze arrakasta denak ezagutzen dugun kontzeptu hori askotan sentitzen dut ez dudala, nahi. Baina gero beste alde batetik, musikaren munduan bari mazaude ematen du hori dela helburu bakarra. Orduan askotan zaila da egotea, sin más, helburu hori jarraitu gabe, nahiko zaila da. Bai. Nik pixkate hor, justo badago estena bat, Marak bere amarekin elkarrezketa bat daukala, eta hor amak esaten dio, kontuatzen zea zuretzako hasieratik izan dela gorako bide bat, edo aldapa bat igo behar dezula, ez? Bestela, norabaitera iristeko. Eta esatezu, agian ez da beharrezkoa? Agian egin dezakezu bide lau bat, eta listo, ez? Esploratu leku ezberdinak, jolastu, elkar zaindu beste musikari batzuekin, eta ja, ez? Bueno, liburutegi honetan denetatik dago, denetatik. Daude novelak, daude komikiak, daude saiakerak ere, askotan lanerako erabiltzen ditudanak. Eta pilatu ez dakit, modu naturalean, azten zea erosten, txikitako komiki batzuk ere oraindik hemen daude, eta nahi gabe, azten zaizkizu pilatzen apalean gainean. Nik esango nuke liburu bat baino izan zirela helduen aldizkariak. Hasiera bai izan zen guztiok bezala Tintin, Asterix, Mortadelo horiek guztiak. Baina beste zerbait buruan piztu zidana izan zian helduentzako aldizkari horiek. Gogoan dut nire amak 12-13 urte nitula ekarri zizkiala, nik esango nuke epik bat eta bertigo bat etxera, baina horiek izan zian 1984, Zimok, aldizkari horiekin deskubritu nola bazegola beste zerbait egitea eta batez ere helduentzako komikia. Nik uste dut hori argiago daukadala. Will Eisnerren The Big City, gaztelaniaz New York City itzuli zena, eta nik uste hor deskubritu nula beste kontatzeko modu bat bazegoela. Komikiak etzakala mugarik. Lehen aipatu dituen aldizkari horietan bazegon gai komun bat eta kontatzeko modu nahiko antzeko bat, ez? Eta holako komiki batekin, ez, Big City bezalako Eisnerren kontatzeko moduan, Eisnerren narratiban hor deskubritu zer nahi egin zitekela. Ez dakit, baina ekarriko dut gogora ere nire txikitako komiki kutxun bat duela gutxi bera argitaratu zena, eta da Arriet eta Redondoren Sorgin seinalea. Niri komikari ikaragarria ditzen zait, gainera garai hortako oso emakumezko personaje indartsuak eta ezoikoak eskaini zizkigun, eta oso kutxuna dute komiki hori. Bai, zirriborroak baino hemen dira komikiaren, komiki horri alde baten ezurdura erakusteko marrazkiak. Ni zirriborroak egiten txarra naiz, eta zuzenean ez naiz marrazten,
askotan bukatu arte. Eta, bueno, hemen dira, adibidez, Miguel Marmolen 11 jaiotzakeko orrialde bat, eta hemen sasi artean elgetako komikiaren orrialde bat. Oso teknika ezberdinak, hau lapitza da, beste hau tinta da, eta azkenean amaiera ez da oso ezberdina, baina prozesua bai. Baina gauza bat da guk uste duguna, edo gure erabakiak izan daitezkenak, da beste bat gizartean sasoi konkretu baten eskatzen dana. Badaukalako horretatik bai, belaunaldi bakoitzari berea, eta orain gaur egun gaudenoi tokatu zaiguna hau da bai. Eta horra iritsi behar zara ustez gaur egun. Bai, hori da. Gaur egun dago pixkat kolizioan Euskal Herrian behintzat pixkat koherentzia politikoa edo pixkat musika helburu politiko baterako erabiltzea eta helburu pertsonalago edo profesionalago baterako erabiltzea, ez? Pixkat nahiko borrokan ikusten ditut. Orain arte oso esan barruan inposatu baino ez, baina agian garrantzitsuena izan delako musika helburu politiko batekin erabiltzea eta gaur egun beste korronte handi badagoelako ez duena horretarako erabili nahi. Eta, hortxe dago gatazken. Testu ingurunera aldatu dalako, eta musika horretarako izan da, urte askotan bai, baina esan duguna, gaur egun mundu aldatuta, guk gaur hitz egiten duguna mundu osoan zehar ikus daiteke, gaur egun dauden tresnekin horrek aldatzen du guztia bai. Bai, eta gainera nik uste ari garela ikusten eszena nola ari den aldatzen, oso azkar. Gehiegi esango nuke nire gustorako, eta iruditzen zaitezu dela oso ondo harrapatzen zari den pasatzen askotan, eta ez duela denborarik ematen ateratzen den hori kontsumitzeko ez ere. Orduan askotan pentsatzen dut, ni musikari bezala ez banaiz gai entzuteko ondoan zehari den pasatzen, dakit zai izango den gurea ez, iristea publiko desinteresatu baten gana. Orduan, bai dira garai aldakorrak, gero bestetik baita ere asko zirekiagoak, eta uste dut kontzeptu basikoak ulertzen ari direla eta asimilatzen ari garela oso azkar eta beharrezkoa dela ez, irakaskuntza propio hori, eta uste dut alde hori ona dela, baina bai bestetik ematen du pixka bat bertigo bat edo oso azkar dijoa dana bai. Ja, nola sortzen da kantu bat? Galdera nola sortzen da kantu bat, iruditzen zaidalako magia, liburu bat idazten duen bat be, miresmen osoarekin, elkarrizketatzen dugu hemen, baina gero kantuaren magia bai ez da, hain gauze txikitzuen horren beste gauza esan, eta danontzat baliogarri izan daitekena, zelan egiten da? Hori oso kurioso izan zen, eman nuen saio bat, abestiak nola sortzen dituen, ez? Sormen saio bat eta etorri ziren ikasleak, ziren medikuntza ikasleak, oso zientifikoak, musika zientzia harri da, ez? Baina, eta etorri izan bat, inteligentzia artifizial horretan lanean dabilena, eta esan zuen bere helburua zala saio horretan ikastean nola pertsona batek sortzen duen gero hori replikatzeko, ez? Eta, klaro, esan nion, orduan ez dut bateria jarriko. Eta nion inungo, eta gira da, metodoa da oso irekian, nire kasuan, baina uste sortzen dugunak asko gaude oso lotuta sentimenduekin eta sentimenduak aldatzen doaz, eta sentimendu bat agian da iraganekoa eta berreskuratzen duzu, eta hori paperean jartzen duzu. Orduan ez dago metodorik eta eskerrak askotan, nik uste polita dela baita bizi eta sortu, ez? Bai, ni, galdera egiten izinen bitarten kontuatu naiz, erresago jakin nurukela azaltzen nola sortzen den liburu bat, edo novela bat, abesti bat nola sortzen den baino. Oraindik eta 10 urte dara mazkit hontan, baino ez dut lortu azaltzen nola den. Zeren bakoitza nik modu bezberdin baten sortu dut. Iritsi da, modu bezberdin baten da. Aldiz historio bat, buruatzen zaizu kontestu bat, ideia bat bidali nahi dezuna, eta gero horri pertsonaia sortzen dizkiozu, ezagit, arrazionalagoa iruditzen zait azaltzeko. Suposatzen dut gainera 24 orduko lan bat izango dela. Berba bat, ideia bat, berdin da zurdutan. Bai, hori aukerrena. Baude montu batzuk igual. Izartu goizeko iruditzen eta puntatu, hau ezin da eskapatu. Eta gero esan barde baita, askotan goizeko irutan egindako audioak ez dute balio, bale? Jazta. Ze askotan, azten zera zeuzetareareatzen, uste zu dela kristona bestia, gero hurrengo gurean entzuten duzu eta ez duzu bat ere ulertzen ez. Baina hitzak bai, askotan bai, letra bai. Eta idatzi, Sara, noiztik eta galdetu behar dizut, ez dakit,
kantu ez gain beste zeo zertxu idazten duzu, edo zeuretza daukasun gordeta, edo... Ba, idazten dut egunero, baina ez da ulertzen idazten dudana. Hau da, idazten dut nire buruan. Eta boligraforekin egiten dut, hola, baina ez da irakurtzen da ariketa bat egiten dudana egunero, eta uste dut hor ateratzen ditu dela gehien bat pentsamenduak, gehiagin pentsatzen dut, orduan hori atera behar da moduren batean, baina idazta iruditzen zaitu oso zaila eta horregatik pasatzen zitzaidan liburua irakurtzen nuenean oso sartutan egoenean eta gauzak eragiten zizkidanean, irakurketak esaten nuen, ostras, hau lidek egin du, ostras. Eta horregatik, gero esan behar nintzen, ez? Zorionak, ze kriston lana da, iruditzen zait musika egiten dugunean abesti batek izan dezakela era abstraktuago bat, edo ez duzu zuzenki zehose baieztatzen. Baina idazten dezunean, bai, arizera baieztatzen denbora guztian. Eta orduan hori da oso zailan eretzat, ezakit. Kaixo, ni Mai naiz, eta ni Agatha Christieren 14 arekian liburua irakurri dut. Bueno, esan dudanez, Agatha Christie da liburuanen idazlea, eta misterio, hilketa eta enigma liburu bat da, ez da raroa, Agatha Christie idatzi badu. Agatha Christie 1880 urtean jaio zen Inglaterran. Bueno, bera, literaturaren historian novela gehien saldu dituen emakumea eta idazlea da, eta bere liburuak hizkuntza mordotara itzuli dira. Korona Barrok itzuli du Katu Ausategian, eta bueno, Igela argitaletxak argitaratu zuen 2006 urtean. Etorkizunean, ikusten zarete, sortze lanetan, dinot, lan oso pisutsua da, azkenien, baina horretarako gaitasuna daukanak be, iruditzen zait, horretara dedikatzie bere alegina ederra dala be, bai. Liburuan apurtxu bete egongo dalako, denpora pasatu ala, zenbat min etorriko diren, minak lausatu guali izango diren, ametsak errealak zienak konturatzen zara ez diela eta bar, denporak bakoitza jartzen du bere lekuan esaten da. Ikusten zarete, aurrera egin dabe honetan? Ni oraingoz bai, eske sormena da, justo nire bizitzaren gauzarik potenteenetako bat, ez? Disfrute gehien ematen didan gauzetako bat. Eta agian etorriko da garairen bat non iturria itxiko zaidan, ez? Eta ez daukagan imaginaziorik edo, ez? Beldurra diot momentu horri, pixkate horri txuriaren zea horri, baina iruditzen zait daukadan bitartean esplotatu nahi dudala, edo bintzat kanporatu gauzak, ez? Eta nire kalidadearen kriba pasatzen dutenak atera eta beste batzuk etxean utzi. Baina jarraitu sortzen eretako delako oso gasolina potentea. Zara? Bai, uste da zehose ateratzen dela zuk nahi ez bada zuri aterako da. Eta hori pasatzen zaita askotan igual orain aurrek urtean ateren nuen diskoa ez, eta orain ja permititu dut pixka bat lasaitasun batean bizitzea, eta simaz bizita jazta. Baina bai pasatzen da askotan, etortzen direla ideiak zuk nahi gabe, eta ez como, ostras, berriro zaude honek hemen, eta, venga, ja aurrengo diskoaren gauzak etortzen zaizkit. Apuntatzen dezu, eta ja hasi da zehose sortzen. Zuk nahi gabe hasi da zehose sortzen. Orduan uste dut prozesu horiek daudela denbora guztian martxan eta denbora guztien egongo direla. Gero formatuak eta gauzak aldatuko dira, baina uste dut denbora guztien izango dela. Bueno, eskerratan esaten zu, musikari lehenguek, orainguek, etorriko dienak, zein beresgarria, kate guztia danontzat. Zuentzat suposatzen dut sortze lanien bebai, baina jasotzen dugunok behar dugu. Behar dugu gure ikuspegi hori, ezta? Bai. Eta konkretuki hori emakumei eskaini nahi izan diet, nik uste lehengoek pairatu zutena, gaur egun hemen gaudeno, ari gera ez, gure oian honetan pixkat aurrera egin nahian, eta elkarrekin konektatzen saiatzen, ja ustetik hasi degula hori, beharrezkoa dela, eta etorriko direnei ere indar guztia eta beharrezkoak izango direla, orduan ere. Palindromoak irudia behar du, testuinguru bat, eta hori da Sarrion Handiak egin duena Marcos Jimeno Ermuarraren lanarekin. Ikertu eta 101 letrakartel osatu Marcosen munduaren parte txiki batekin bere obra erakusteko.
The New Yorker aldizkariak Adolf Eichmann funtzionario naziaren epaiketara bidali zuen Hannah Arendt, eta honek, kasu arakatuz, honako liburua idatzi zuen. 20. mendeko garai ilun eta goraberatsuak ulertzeko ezinbestekoa. 101 ataletan banatutako autobiografia honetan, egileak bere santu bizitza kontatzen digu. Bizitzarekin, literaturarekin edo pentsamenduarekin zerikusia duen guztia, ohikoa duen umore erabiliaz. Asko hitz egin da maitasunari buruz, ez, adibidez, eta erromantikoaz ari bagera, zer esanik ez. Eta familia ere beti egon da gure gizartearen zentroan, ez, ukaezina da eta ukiezina ere familiaren estamentua, ez. Adiskidetasunaren inguruan aldiz oso gutxi hitz egiten da, eta hitz egin den kasuetan, xuxurlaka bezala, ez, lagunak oso gauza garrantzitsua dira, baina bazpare ez esan altu egi. Nire kasuan adibidez, adiskidetasunarekiko, nik uste erromantikoagoa izan naizela, maitasun harremanetan edo harreman sexu afektiboetan baino ez. Adiskidetasuna oso zentrala izan dira bizitzan eta asko oso ondo pasadet eta asko sufritu dut adiskidetasunarekin. Eta askotan galdetzen dion nire buruari, eta galdera honekin bukatu nahiko nuke, nolako izango litzateke gure gizartea erdigunean jarriko bagenitu adiskidetasun harremanak.